Gaur etorri gara sinadurak aurkeztera, gure zonaldean egon garelako hilabete batzuk pediatrari gabe, zerbitzua berreskuratu da oraintxe bertan, baina hasi ginen ja bere garaian sinadurak biltzen, eskatzeko gure zonaldean pediatrak jartzeko, eta lortu ditugu 3.132 sinadura, gure zonalderako asko dela, eta hor jasotzen ditugu bi aldarrikapen nagusi. Lehenengoa, berezarriren zerbitzu hori albezain pronto jartzea martxan, eta gero bigarrena dela arazo orokor bati konponbidea ematea. Guk dinamika hasi ginenean ez genuen pediatrarik. Ja lortu denean, ja ditugu sinadurak, baina ikusten dugu dela zerbait koiunturala, momentu honetan badugula, baina edozein momentutan gera gintezkela pediatrari gabe eta arazoak landa eremuan bereziki, baina Nafarroa osoan handiak direla pediatra zerbitzuak ordezkatzeko, eta beraz, bigarren aldarrikapen horrekin etorri nahi izan dugu bereziki, Nafar gobernuak eta osasun sailak har ditzala behar dituen neurriak pediatrak albezain pronto ordezkatuak izateko. Ze bien bitartean, gure txikiak hartatzen dituzten mediku arruntek, eta eskerrak eman nahi dizkiegu lan hori egiteagatik, baina aldi berean beraiek esaten digute ez daudela eroso, ez delako beraien espezialitatea, eta behar dutela zerbitzu berezi bat, txikiek. Eta gaur momentu honetan badugu pediatra bat, gure zonaldean atenditzen ditu haurrak egun bat astean, gutxi dela, baina gutxienez badugu minimo bat kubritua, eta espero dugu albezain pronto bi egun bueltatzea, lehen genuen bezala, eta pediatra horrek agoitz eta auritzeko osasun zentroetan aritzea normaltasun osoz, eta noizbait baja hartzen baldin badu ordezkatua izatea. Bereziki Auniamendin, auritzeko osasunetxean arreta jasotzen dugun herrietako pertsonak, larrialdi egoera batean, adibidez Orbaizetatik edo Aurregainatik txiki bat jaitsi behar izan behar baldin badu, larrialdietara edo zerbitzua jasotzera gurean ezin izan duelako jaso, baduela ia ordu beteko bidea, errepide malkartsuetatik eta bihurgune edunak, eta horrek suposatzen duen ere arriskuarekin, diruarekin, denborarekin.